Epaimaia bere baketuketak egin ditu. Eta bueno, aurrena dituko ditugu hiru bikoteak. Ordenan, bueno, hemen dauzkaten eran. Eider Garro eta Enara Morzillo, ida daitezela, Janire Segurola eta Elaia Diaz, eta Enara Donabera eta Jon Zagirre. Hauek oroigarria eta dirusaria izango dute. Bueno, bigarren sailkatuak, Eneko Urkola eta Julene Sarabia. Eta aurketengo txapeldunak garbi dago ja, ez? Hernani eta Azpeitira dijo txapela. Lierni, Tolosa eta Enaitz Alberdi. Edo zer gauza eginda ere guztia libre nahi dute. Gure dierri maitagarria ederki ondatu Gastatu